Itxoin, pololoak ez ditu jantzi, ez juni gabe. Venga, bagoaz, nazkatuta naukazue, zuen gana nijo. Sinkorda falta zait eta papina eta gauz asko. Kontxo, nire boxerak hartu zaizkit. Lasai, Lastana, nik hartu ditut, ez kezkatu. Bueno, agur Josefina. Eta Aurelio. Vosotros jungo nintzakezuek ikaialin, falta botako zaitugu. Opari bat bidaliko dizugu. Ez kezkatu, iristean bidalin WhatsAppa mesedez. Facebooken jarraituko zaituztegu. Aio, pelaio. Agur, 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 agur. Hartu aldazu bikinia? Eguzkitako krema hartu duzu? Butano hartzi duzu? Azkenean boxerak hartu dituzu? Bezpairu pare. Nik aurrean nahi dut, mareatzen naiz eta, botaka ez egiteko. Aita, zer musika jarriko dugu? Regi musika. Ekarri manta hotza egiten duta. Non sartuko ote zituen nire boxerak. Ama, utzi nazu arnaza hartzen. Bai, txiki, bai. Guazen ba. Agur, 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 agur. Jo, sartu primera. Kontu zain azkarez. Asko falta da, nekatuta nago. Ze aspergarria. Jupi, zaraura guaz! Agur, Koko, ondo zaidu etxea, Ondo. Agur Euskal Herriko uda lortua. Eta kaixo Salouko euskaldun guztiak.